Hain zuzen ere, gizartetze bizitza arazoak salatu eta horiekin laguntzen ditu Barakaldoko Berriotxoa taldeak, 30 urte bete berri dituena eta 25 urte daramatzate informazio bulego alternatiboarekin. Seila Fernandez, kidea daukagu pantaiaren beste alboan. Eguerdion, Seila. Eguerdion. Aipatu dugu, berritxu egin duzue gainera urteko balantzea, ia 1000 familiak jo dute zuen gana. Zelakoa da, zenolako laguntza bila, zelakoa da laguntza bila doazenen argazki hori? Biztanleri aktiboaren artean, 55-60 urte bitartean dituzten pertsonak dira, baina, ere badaude 30-45 urteko halako franja bat, eta ere oso garrantzitsua dena. Eta, orokorrean, enplegu prekaria duten pertsonak dira, 860 aldeko alokairuak ordaintzen dituztenak, hipoteka inflazioa dela eta hilero 200 aldera igo dizkietenak. Orduan, inflazioarekin ikusi dugu, etxebizitzaren arazoa larritu egin dela, naiz eta lehen nahiko larria izan. Eta, hauek etortzen zaizkigun pertsonen 37% dira. Gero badago beste talde ugari bat, pentsiodunen taldea dena, eta Barakaldon daukagun enpleguaren 60% prekarioa denez, hori azkenean eragiten du miseriazko langabe eta erretiro pentsioak. Orduan, hori da jendearen artean etortzen zaizkigun kuadroak edo. Hori esek beraz, kezka eta zalantza nagusiak. Diru laguntzei buruz ere aritu gara solasaldian, horiek jasotzeko egin beharreko prozesu burokratikoarekin laguntza ere eske doazenak ere badira, zer uste duzu prozesu honi buruz? Asko hurbiltzen dira, jakiteko ea ze diru laguntza jaso dezaketen, eguneroko bizitzari aurre egiteko, hipoteka edo alokairua ordaintzeko, agilariaren gana joateko diru laguntzaren bat dagoen, eta aurrekoak edo alako Osakidetzak barne hartzen ez dituen baliabideak ziurtatzeko, komunitatearen gastuak ere, ea moduren bat dagoen ordaintzeko. Alako kezkekin datoz jendea, eta batez ere arazoa horiek pairatu ditzaketen diru laguntzak, DSB edo RGI dira, RGI-arekin batera edo DBS laguntza honekin badago etxebizitzarako prestazio osagarria alokairuari aurre egiteko, baina esan dugunez, laguntza hau, alokairuaren laguntza, 275 euro dira. Orduan, kontutan hartzen badugu zenbat kostatzen duen alokairu bat, lehen esan dugu 800 eta piko luze bat kostatzen duena, ikusten dugu ere kasu asko, non jendea gurasoetxetik joateko edo baliabiderik ez duelako, logela baten alokairua hartzen duen. Eta diru laguntza honekin, ezin du ez da logelaren alokairuari aurre egin. Orduan, halako eskakizunekin datoz jendea, eta guk etxe egiten diogu laguntza hauei buruz, eta gero ere gizarte larrialdetarako laguntzei buruz, laguntza hauek orokorrean udalek ematen dituzte, eta halako hipoteka, alokairu edo beste motako gastuak ere barne hartzen dituena. Seila, zango zenuke diru laguntzak jasotzen dutenen zenolako ikuspegia dagoela gizartean? Guztiz oso ikuspegi txarra dago. Azkenean, pobrezia oso kriminalizatua dago. Gure gizartean, badaukaguelako ideia hori, ez dakite, arrakastatua izan bazara edo zure bizitzaren arlo batean porrot egin baduzu, zure norbanakoaren errua dela edo ardura dela. Orduan, azken finean, hori ikustatzen da, bai gizartean orokorrean, eta bai ere bulegoetara, bai lanbideren bulegoan, edo bai gizarte zerbitzuen bulegoan, udaleko gizarte zerbitzuen bulegoan, edo bai ere seperako bulegoetan alderatzen badugu tratua. Orokorrean, lanbidera jotzen dutenek,
lan prekaria dute eta modu batean bere lan prekario hori aurre egiteko prestazio bat edo daukaten soldata hori igotzeko prestazio bat eskatzen dute. Gero badago, langabezian dagoen jendea, bere kontratuak direla eta ez duela prestazio edo lan prestazio bat eskuratzeko eskubidea lortu, gero ere badaude, pentsiodunak, ezta? Alderatzen badugu lanbiden bulegoetan ematen den tratua eta zepen ematen den tratua, oso desberdina da. Zepera joaten diren pertsonek, orokorrean lan baldintzak, edo lana egin dute epe luze batean, edo gutxi gora bera, lan egonkorrak izan dituzte, eta hori dela eta prestazio bat eskuratu aldute, lan prestazio bat eskuratu aldute, eta orduan, zer gertatzen da, horien ikuskera, edo ara joaten diren pertsonen ikuskera da, hiritar onargarria zadela, ezta? Baina lanbidera basoaz, halako profilarekin basoaz, ezta? Azkenean ikuskatzen dizuten zure zera da halako parasito soziala zarela, orduan ez dizute horrela adierazten, baina bai egia dela emandako tratuan sentsazio horiekin etortzen dela jendea gure bulegora. Pasila Fernandez Berriotxoak taldeko kide, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik eta gai guzti hauek gurekin konpartatzeagatik eta segi lanean. Berdin, mila esker zuei ere.